Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. Egunon ikusentzuleok hemen gaude Erentzun ikastolan eta gaur goizean hasiera emango zaio Nafarroa Oinez 2016 ekitaldiari. Hemen da hasierako ekitaldia eta baita ere hementxen emango zaio txanda desakakoei. Beraz, orain hasiko da ekitaldia, hemendik minutu batzuterat hasiko da goizeko ekitaldia. Bueno, eta gu bigarren gunean gaude, goiza da, oraindikan jende ez da etorri, baina ekitaldiz beterik dago eguna. Hasteko gazteen erronka, azken urteetan, Nafarroako ikastolen aldeko bestan izaten den erronka famatua. Ondotikan dantza ikuskizuna, gero herri kirolak eta bukatzeko kontzertuz beti egonen da. Honen berri eman dizuegu guk, eta zuek, Maria, zer kontatzen duzue? Eskerrik asko Aitziber, hementxe jarraitzen dugu Bianako ikastolak eta Lodosako ikastolak elkarlanean antolatu duten Nafarroa Oinez 2016 garrenean, eta hemen egongo gara egun guztian zehar, zuei hemen dagoen giroa erretransmititzen, bagoaz astera orduan. Nafarroa Oinez 2016 beste behin ere Xaloa Telebista Bianara etorri da, aurten ere hementxe izanen gara dakizuen moduan, gune guztietan aritu gara, Fermin eta Biok laugarren gunean egonen gara, aurren gunean hain zuzen ere, eta hemen txegertutik kontatuko dizuegu ze giro dagoen. Ongi etorri Bianara, hurbildu zareten guztioi, eta baita ere oholtza gainean zaudeten Nafar Gobernuko Uxue Barkos presidenta, Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakaria Mikel Asiain, Jose Luis Mendoza hezkuntza kontseilaria, Ainhoa Aznarez, Nafarroako Parlamentuko presidenta, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria Josu Reparaz, ikastolen elkarteko lehendakaria Koldo Tellitu, Erentzun eta Ibaialde ikastoletako lehendakariak Iban Izurtza eta Artxo Ruiz, eta ikastola hauetako zuzendariak Maite Otero eta Inigo Telleria. Oholtza gainean ditugu ere Nafarroako ikastoletako lehendakariak eta zuzendariak. Ongietorri baita ere gobernu, alderdi, kultura, hezkuntza eta herri ordezkariak. Eta laburbilduz, ona hurbildu zareten guztioi, bene-benetan eskerrik asko gure artean izateagatik. Eta ezin ditugu ahaztu, ekitaldi honetara hurbildu ezin izan direnak, momentu hauetan ere, ikastolaren alde lanean ari direlako. Ekitaldia hasteko, Noemi, Erentzun dantzataldeko irakasleak eta 3 ikasleek aurreskua dantzatuko digute.
Eskerrik asko. Aurtengo Nafarroa Oineza berezia eta historikoa da. Izan ere, 2 ikastolen elkarlanari esker antolatua da. Bianako Erentzun eta Lodosako Ibaialde ikastolen artean. 2 ikastola hauetako lehendakariek hitza hartuko dute. Iban Izurtzak eta Artxo Ruizek. Erentzun eta Ibaialde ikastolen izenean, ongi etorri Bianara aurtengo Nafarroa Oinez jaia gurekin batera ospatzera. Eskerrik asko, presidente anderea, ordezkari publiko eta hemen zaudeten guztioi gurekin izateagatik. Zuen babesa ezinbestekoa baita gure proiektua bermatzeko. Eskerrik asko ibilbidean zehar dauden 1500 voluntarioei, hau da auzolana. Euskal Herri osotik guri laguntza ematera etorri zareten guztiei, gure eskerrik beroena. Nola ez, Biana eta Lodosako ikastolako lagunei, denon beharra izan baitugu urte eta erdi honetan. Nafarroa Oinezaren antolaketak lan handia eskatzen du, erraldoia benetan, eta 2 ikastola izanik ere, osatzen dugun familia kopurua txikia dela kontuan hartuta, ez genukeen zuen guztien laguntzarik gabe lortuko. Euskara goxo-goxo bizire ikastolan, baina euskarak kalera atera beharra duka, haize fresko hartzera. Euskara berpizteko, normalizatzeko, bultzatzeko, gure ingurunean egon behar duen tokian egoteko, ekimen eta iniziatiben alde sokatik tira egin dezazuen eskatzen dizuegu era berean. Izan zaitezte zuek ere ausartak, tira sokatik. Bigarrenik, Nafarroa Oinez honek 100 pertsona anonimoak omentzeko eta eskertzeko balio beharko luke, gure ikastolatako gurasoak. Horietako gehienek Nafarroako hizkuntza hau euskara ez badakite ere, berea sentitzen bai dute. Arraroa baita euskararik gabeko Nafarroa. Eta adorez egin dute lan haren garapenaren alde. Amaitzeko, hartu, tenka eta tira, gure goiburua izan da urte honetan. Indarra eta elkarlana adierazten du. Lehen esan dugun bezala, duela denbora luze hartu genuen soka. Gaur arte tenka egin dugu, eta gaur gizarte osoa gonbidatzen dugu tira egitera. Euskarak merezi du, gure ereduak merezi du. Gora Euskara! Gora ikastola! Hartu, tenka, tira! Kantatu hasi beldurrik gabe, adi bat falta
Usue Barkos lehendakari anderea, Ainhoa Aznarez parlamentuko buru anderea, Jose Luis Mendoza konseilari jauna, agintariak, politika, kultura, gizarte, erakundeetako ordezkariak, ona hurbildu zareten guztiak, egunon eta ongi etorriak. Ikastolak itunpekoa gara, eta zer? Ziurazki denek eta zer aur liburu bilduma ezagutzen duzue. Honetan, euskal idazle askok parte hartu du helburu oso zehatz batekin. Aniztasunean hezitzea, baloreetan hezitzea, autoestimua eta besteenganako errespetua bultzatuz, baina bereziki ezberdina denari, gaur egungo gizartearen ohiko moldeak apurtzen duenari. Y las ikastolas somos diferentes. Bai, itunduak gara, baina kooperatibak. Herritik beretik sorturiko kooperatibak. Etekinak ez edukitzeko giza enpresak. Gurasook autogestionatuak, non 2008tik krisiak estanda egin zuen urtetik gaur arte, 7 milioi euro hezkuntzan, bai hezkuntzan maiuskulaz inbertitu dugu. Kooperatibak, erabakitzeko eskubidea gure esku dago. Somos exclusivamente de modelo D, y que? Aspalditik esan zuen Txillardegik. 10 euskaldun eta ardaldun bakar bat elkarrekin, euskara galtzaile. Hegoaldekoak gara, eta zer? Bai, aitzindariak euskarazko irakaskuntza zabaltzen Ebro ibaiaren etxetan. Baina bagara ere, ipar, mendebalde edo ekialdekoak. Nafarroako 15 ikastolen artean, anaitasunez zein elkartasunez ikusezinak diren ariz, armiarmek bezala, sare sakon eta estu bat josi dugulako. Parrandazalea gara, eta zer? 36. aldiz jarraian urtez urte, euskara eta festa uztartzeko gai izan garelako. Baita ere gaur eta hemen. Goza dezagun ba, aurtengo Nafarro oinezaz. Mil esker, Mikel. Eta ohore handiz, emango diogu hitza Nafarroako presidenta den Usue Barkos andereari. Egun guzioi eta esan beharko du horrea niretzatela. Benetan horre bat, urte bat gehiago hemen egotea Nafarro oinezen, aurten Biana eta Lodosako gurutze eder horretan, eta horre bat nola ez Nafarroako gobernuaren izenean parte hartzea kasu honetan. Beraz, Nafarroako parlamentuko lehendakaria, Biana eta Lodosako alkate jaunak, hezkuntza kontseilaria, Garikotxea lehendakaria, Erentzun ikastola, Ibaialde ikastola eta Nafarroako ikastolen elkartearen lehendakari eta zuzendariak, jaun andreak, egun on guzioi. Hasteko eskerrak eman nahi nituzke, eta bihotzez gainera. Nafarroa oinezen 36. edizioa irekitzeko ekitaldian parte hartzeko egin didazuen gonbidapenagatik. Urtero bezala, gaurkoa dudarik gabe hitzordu garrantzitsua da gure erkidegoarentzat eta aurten ezin ukatu garrantzitsua ez ezik berezia ere bai, bi ikastolak elkarrekin duten lehenbiziko aldia delako. Horregatik aitortu nahi nuke Ibaialde eta Erentzun ikastolek batera egin duzuen alegina. Bi ikastetxe horiek elkarri, barkatu jazue, orain bai, ekarri gaituzte gaur hona euskara sustatzen jarraitzeko. Nafarroaren berezko hizkuntza den aldetik eta bultzada bat emateko eskualde honetako euskaldunen kopurua handitu dadin. Hori da guztion helburua. Auzolanean aritu dira, auzolana zinezitze berra, lankidetza irudikatzen baitu, ikastolen ezaugarri garrantzitsuenetako bat orain dela 51 urte sortu ziren unetik beretik. Eta ordukoa ziura sendo sustraitu da, Nafarroa osoan banatuak 15 ikastoletako langile eta familia kooperatibista nekaezinen lan finari esker. Haien aleginekin bat egiten dute
beren seme-alabak euskaraz ezten dituzten familia guztiek eta nola ez haien irakasleek baita. Bukatzen hasiko naiz. Hitzetara ekarri nahi nuke aurtengo Nafarroa oinezerako hautatu den goiburua. Hartu, tenka, tira. Goiburuak islatzen du gure gizartearen zati handi batek erronkei erantzunkizunez eta kemenez aurre egiteko duen borondatea. Bereziki, euskarari lotutako erronkei aurre egiteko denean. Goiburu errekin bat egiten du gobernuak. Bultzada berean parte hartzen dugu, beti positibotasunez eta gure gizartearen aniztasunarekin errespetu osoz. Beraz, zorionak eta mila esker, baino gora euskara eta gora ikastola. Aurtengo Nafarroa Oinez festaren leloak honela dio. Hartu, tenka, tira. Zergatik lelo hau? Hartu, aspaldian hartu genuen ikastolak euskeraren soka. Gaur arte, tenka ibili gara gure hezkuntza proiektu propioarekin. Eta hemendik aurrera, tira egiten jarraituko dugu zuen guztion laguntzarekin. Soka honek, euskera eta ikastola adierazten du. Familia bakoitzak bere koloretako laxoa gehitu dio soka sendotzeko eta lusatzeko. Bagoaz aurrera. Beraz, elkar gaitezen denok batera etorkizunari begira, euskeraren eta ikastolaren alde tira egitera. Bi muturretatik dauzkagu Ibaialde eta Erentzun ikastoletako lehendakariak eta zuzendariak. Hartu soka eskuetan. Tenka euskeraz eta tira ikastolen alde. Ozen esan dezagun. Hartu, tenka, tira. Heldu dezatela soka orain, Nafar Gobernuko presidentak, kontseilariak, parlamentuko presidentak, nieko lehendakariak eta zuzendariak, eta ikastolen elkarteko lehendakariak. Esan dezagun ozenki, hartu, tenka, tira. Esku gehiago behar ditugu soka honetatik tiratzeko. Hurbildu zaitezte orain, Nafarroako ikastoletako lehendakariak eta zuzendariak. Ozen esan dezagun denok batera. Hartu, tenka, tira. Gure ikastolek, hainbat herrietako ikasleak biltzen dituzte. Hemen dauzkagu sokari, gogor eusteko prest herri horietako hainbat ordezkari. Mendabia, Bargota, Sartaguda, Aras, Andosilla, Sansol, Alcanadre, Torralba, Villar de Arnedo, Armañanzas, San Adrián eta Logroño. Gure herrietako erakundeak bertan egoteak ere badu bere garrantzia. Soka helduko dute orain, gure herrietan, euskeraren alde lanean diharduten hainbat erakundeetako ordezkariek eta gure ikastoletako irakasle aintzindariek. Deitu nahi dugu orain, Usurbilko Udarregi ikastolako ordezkaria. Iaz, kilometroak festan, euskeraren eta ikastolaren koloretako soka hau luzatu zigutelako. Tira dezagun bat denok batera. Hartu, tenka, tira! Eta orain, sokaren bi muturrak lotuko ditugu denon indarrak batzeko. Eman buelta! Ditugu Lodosako eta Sartagudako Lourdes López eta Carlos Espinosa. Ibaialde
ikastola sortzean oso pertsona garrantzitsuak izan zirelako. Eta bestalde, Bianako familia bat, 3 belaunaldi ikastolatik pasaden lehenengoa. Jose Luis Ballesteros, Ixone Alaba eta Arane Biloba. Tenemos muchas manos tirando de la cuerda del euskera y las ikastolas, pero necesitamos más. Los dos extremos los están uniendo 2 fundadores, 2 personas muy importantes en la unificación de Ibayalde y Castola, Lourdes López de Lodosa y Carlos Espinosa de Sartaguda. En el otro extremo se encuentra la familia Ballesteros, por ser la primera vez que 3 generaciones pasan por la Icastola. Oholtzaren gainean zaudeten agintariak, zoazte eskilarak jesten. ...2016ko Nafarroa Oinezaren bidea zabaltzera. Az dadila ikastolaren jaia. Artxo Ruizekin gaude, egunon Artxo. Egunon. Ibayalde ikastolako lehendakaria zara, o zuzendaria. Nafarroa Oinez, nola bizitzen duzu aurtengo urte hau? Izan da urte luzea. Eta, orain ja pixka bat urduri, baina gogo handiekin ja azteko eta egun hona pasatzeko. Eta, ja dena prest dago orduan, hemen gaude ja gogo handiekin, bai. Erran behar, eguraldia laguntzen duela. Bai, atzo egin zuen eguna polit-polita eta espero dugu gaur ere egingo duela, bai. Prebisioak zein dira? Ze asmo duzu? Jende asko etorriko dela? Ez dakigu, ikuste dut bai, atzo zegoen herri osoa betez beteta eta autokarabana asko etorri dira eta nik uste dut animatuko direla jendea etortzeko. Zenbat jende hariko da gaur lanean Nafarroa Oinezen? 1500 laguntzaile daukagu hemen lan egiten, eta eskerrik asko guztioi etortzeagatik, eta hori bai, lan handia da guretzat, eta ikastola txikiak gara, eta etorri da jende asko laguntzera bai. Beraz, orain lan guzia egina, orain pentsatzen dut hasierako urduritasun horiek nagusi izango direla. Bai, orain diskurtsoa egin behar dut, eta hori, eta ez daukat ohiturari gauza honekin, baina, aurten hartu dut pixka bat, bai, baina, urduritasun bai, pixka bat, bai. Ederki, uzten dizugu, badakigu beste medioak ere zure zai daudela, esker mila eta dena ongi atera dadila. Eskerrik asko zuei.
eta Nafarroanezen gaur zer pentsatzen duzu egitea? Bueno, familiakin egun ikaragarri bat pasa, eta euskara aldarrikatu, eta diru pixka bat gutxi baita ere ikastoletako. Bai, egun ikaragarria da beti Nafarroaneza eta gaur bereziki hemen Bianan. Eskerrik asko. Nafarroanezen gaur bai, ze asmo daukagu? Bueno, pues, toki berezi honetan eta elkarrekin ikastolak eta helburu hain argi eta polita horrekin, disfrutatu eta zabaltze euskara behar den toki guztitaraino. Venga, giza. Bueno, zein da gaurko eguneko asmoa? Eguneko asmoa ondo pasa. Venga. Bueno, Tasio, zuere zer, datorren urtean ja lesakan omen? Bai. Eta aurtengo lemarekin guztiz ados eta oso positiboa da. Hartu, tenka eta tira. Hori badu euskararen alde, bai. Eta txanda hartzera heldu dorri zarete, lesakarra? Baita ere. Euskaldun asko, etorri gara gau. Gaurko asmoa da elkartzea jaia, eta elkartzea baita ere aldarrikapena, ez? Hortarako da Nafarroainez, eta oso gustora etortzen naiz, beti etorri izan naiz oso gustora, eta baita batez ere eta oso modu berezian ona Bianara, ez? Hegoaldera. Iruditzen zaidalako baldintza hauetan lan egiteak, euskaren alde lan egiteak, baduela meritu gehiago oraindik ere. Ergi, ongi pasa! Baina, berdi! Bueno, hemen ikusten dugu gazte talde bat, proba batzuk. Kontatu diguzu pixkoa zer den erronka, nola antolatu dagoen? Bai, erronka da Nafarroainezeko proiektu txiki edo handi bat, eta elkartzen ditu Nafarroako ikastola ezberdinetako taldeak, DBH3 eta DBH4ko ikasleak batzen ditu. Orduan, talde ezberdinak daude, kasu honetan aurten baditugu 14 ikastoletako ordezkariak, eta talde bakoitzean biltzen dira 12 gazte, 6 neska eta 6 mutil, eta 2 kapitain. Eta, badaude gune bakoitzan baditugu 4 proba ezberdin, 2. gunetik datoz orain, lastofroga bat egin dute, eta orain ona. Eta, 3. gunean badaukete finala, eta, sartzen dira 6 talde finalera, eta azken finean, lortzen dute sari oso potolo bat, eta, hemen daude aber nork irabazten duen. Eta, hau sortu zen, pixkat, esatea, hau sortu zela, gaztei ere, adin honetako gaztei, beste aukera bat emateko Nafarroainezeko festa honetan. Urtero errepikatzen da, eta hori da, erronka. Zenbat gaztek hartzen dute denetara parte? 154 gaztek. DBH3 eta DBH4ko 154 gaztek. Eta pentsatzen du, jarraitzaleak ere izango dituztela, toki bakoitzeko jarraitzaleak, nola da hori? Hori da, bakoitza etortzen da bere banderolarekin, bere oihuarekin, eta orduan bazkenan ekartze dituzte ere bere ikastoletako lagunak eta animatzera, eta bai, hemen kriston lehia daukat hemen. Eta zein da favoritoa? Gure kasuan, aurten, Biana eta Lodosakoek talde bat egin dute, 2 ikastola txiki garen ez, talde txiki bat egin dute, zen 2 ikastola hauetan ez dago DBH-erik, orduan, bildu dira 2 ikastoletakoak, eta aurten gureak behintzat Biana eta Lodosako ikasleak dira. Guretzako bai. Ederki, animatu. Bale, oso ondo, eskerrik asko. Zuek ere erronkan parte hartu behar duzu, ez da? Bai. Zenbat zarete, aritu behar duatenak? Gu 10 ikasle gara argia ikastolakoak. Eta ze probari, badakizu ze frogak izango diren edo ez? Bai, gutxi gora bera bai badakigu, lehengoa izan da matxa jaso eta lastoa mugitu, eta hemengoa da konoetan zenbaki batzuk hartu, batuketak egin eta gero gurpila mugitu. Hemengo batek erran digu, zuek zaretela favoritoak. Horrek presioa ematen dizue edo indarra? Indarra. Disfrutatu eta animo. Eskerrik asko.
Oye, ¿cuáles son los muros? Los azules de Bazán. Los azules de Bazán, el que vienen del año pasado entrenados, ay, que saben mucho. Lacturale. Lacturale. Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. 1960 estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita hamar urte Iruñako Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Lacturale. Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere.